Bi urte beranduago eta udaletxean eta Eusko Legebiltzarrean egindako gure ekimenari esker, udal gobernuak hezkuntza eskola mapa aztertzeko lanmahai bat osatzea eta ikastetxe publiko berri bat beharra onartu du. 2017ko martxoan, La Milagrosa eskolaren iztearen ondorioz, EH Bilduk mozio baten bidez udal gobernuari zerazkatu zion. Barakaldoko hezkuntza eragile guztiak kontuan hartuta, bai familiak, irakasleria, ikasleak, eta bar, lanmahaia osatzeko eta ikastetxe publiko berri bat sortzeko. Momentu horretan, PNV-ek ezetza eman zuen. 2018ko abenduan, EH Bilduk Eusko Legebiltzarrean legezbesteko proposamen bat erregistratzen du, zera adierazten duena. Herri eskola komunitatearekin batera, Barakaldorako eskola mapa osatzeko eskatzen du. Horretarako, bi pauso hauek ezinbesteko txat jotzen zituen. Barakaldoko beharra planifikatzea, bai oraingoak, bai etorkizunekoak ere, eta kalitatezko hezkuntza bermatzea, bai azpiegiturei, bai hezkuntza proiektuei dagokienez, kontua 19ko martxoan legebiltzarrean gure proposamena onartu egiten da. PNV, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdien botoekin. Udal hauteskundeetarako 3 hilabete faltan izan badira ere, Barakaldoko udal gobernuak EH Bilduri arrazoia eman behar izan dio. Pozgarria da.